Egunon, Andoni Larrañaga naiz, Bergarako Lanbroa Kultur Elkartekoa eta 2026 honetan egingo ditugun ekitaldi edo hitzaldi berri ematera nator. Lehenengoa, otsailaren 20 izango da, liburu baten aurkezpena, liburu hau. Kanata, Euskaldunak, Luis Burg 1754, eta bere egilea Xabi Otero izango dugu gure artean. Liburuaren aurkezpena egingo du eta baita ere, liburu hau da proiektu baten nolabait idatzita eta argazki bitartez jasota gelditzea eta gotxen gora bera guztiak emango dizkigu. Gero, udaberrixan, apirilean dauzkagu 3 hitzaldi antolatuta, 3 hitzaldi afari, badakizue gure formatoa dela hitzaldixak egin ondoren islariarekin afaritxo bat egitea soziedade baten. Lehenengo izango da joan zen urtetik txintziliz daukagun bat, joan zen urtean populismoari buruz egin ginuan hitzaldi sorta bat, Juanjo Albarezekin eta Joseba Zulaik eta Mikel Reparazekin. Eta gelditu zitzaingun bat agenda arazoengatik Daniel Inerariti filosofoa ezin izan zen etorri, Florentzian dagolako oso lanpetuta, eta lortu dugu, txartuta daukagu, apirilaren 9an, osteguna, kasu honetan agenda arazoengatik ezingo da izan ostiral baten, ostegun baten izango da, eta hitz egingo digu populismoaren sorta honen barruan, el futuro de la democracia, hitzaldixa emango du. Jarraian, izango da apirilaren 9an, apirilaren 17-24an, konturatu gara ez bakarrik antxinako historia iraganeko gaiak daukatela interesa eta gaur egungo bi gaiei helduko diegu. Lehenengo hitzaldia izango da egungo egoera geopolitikoa eta dana ondo badoia eta espadago arazorik Mikel Reparaz eta Borja Macías izango dira islariak. Binakako formato honetan elkarrizketatzen direla eta galdera erantzunak elkarri ematen dietela. Eta apirilaren 24an hemen ere dana ondo badator, beste hitzaldi bat egingo dugu Gaza eta Ekialde Hurbila izenburuarekin. Eta honetarako espada ezer okertzen Mikel Reparaz eta Mikel Aiestaran ekarriko ditugu. Eta gero maiatzean egingo dugu maiatza osoan zehar 15 hitzaldi bat antolatuz arkeologia eta historia aurrea, aurre historia lotzen ditun 3 hitzaldi, 3 gai desberdinekin. Bata Álvaro Aguizabalagak emango du hitzaldi bat Gipuzkoa, goi paleolitikoko pasaleku edo bizileku eta pasaleku izenburuarekin. Urrengoa izango da, hemen ere espadaukago agenda arazorik Amaia Arranz, ikerlari gazte batekin, oso punta-puntan debilena Ekialde Hurbilean induzketak egiten, eta sekulako aurkikuntza bat egin duena, eta sekulako aurkikuntza diot, nolabait iraultza neolitikoaren kontzeptuari buelta ematen diolako, eta berrikusi behar dalako orain arte sinisten genuen guztia horri buruz. Izenburu izango litzateke, iraultza neolitikoaren teoria zaharra, zalantza berriak. Eta azken hitzaldia sorta honetan izango da Irulegiri buruz, Irulegi gaur egun, bertako Matxin Aiestaran arkeologoak emango diguna. Eta gero ja, uda hostian, dauzkagu 4 aurreikusita, lehenengo izango zen Bergarako San Martinen jai bueltan, irailak 18an, guk eta Ilatargi taldeak eta beste pare bat kolaborazioekin Bergarako Santa Marina Elizako eguzkitze hirukoitzari buruz. Azalpenak ematen ditugun, bertan bizita gidatu baten, baizik eta, mai baten bueltan eta lasai eta irudi batzuk eta aurkeztuz, dana ondo ulertzeko. Eta gero urrirako daukagu 3 hitzaldiko sorta bat berriro, aurten ospatuko den foruen deseustapenaren 150. urteurrena dela, hori eta mendeurrena izan zenean, ondala 50 urte, Bergaran egin zan alkateen mugimenduak antolatutako
bilkura hura, Antzinako askatasunen foruen alde, hirurak nolabait hartuta helmuga bezala, hiru hitzaldi desberdin. Oraindik hemen pare bat bi hitzaldi lotuta dauzkagu hirugarren ondiokanez, orduan ez ditut izenik izango esankia sartzeko. Baina urriaren ziak izango di hiru hitzaldi, foruen desustapenari buruz. Bai, foruen desustapena bera, eunda 50 urte, eta baita orain dela 50 urte Bergaran ospatu zen ekitaldi handiaren aurra gogoratuz. Eta honetxek dira gure aurtengo asmoak hasiera batean mintzat. Eta orain azalduko dizuet, aurtengo gure lehen hitzaldi afaria, izango da liburu honen aurkezpena eta bere egileak emango duen hitzaldia. Bera, idazlea eta egilea Xabi Otero da, agian argazkilari bezala ezagutuko duzue gehienok, argazkilaria bakarrik ez, euskal kulturaren munduan lan asko egin duena, eta hainbeste lan eta 200 piku liburu argitaratuta gero, Jausarrea fundazioa edo plataforma kulturala sortu zuen Nafarroan, eta ordutik dabil, Atlantikoko alde bisetan gauzak antolatzen. Jausarrea fundazioak lortu zuen edo sinatu zuen hitzarmen bat Parks Canada erakundeekin, hau da Kanadago parke nazional guztiak antolatzen dituen edo kudeatzen dituen erakundearekin, dauzka 1.000.000 kilometro karratu baino gehiago kudeatzen ditu, beti ere zorroztasunakin eta gauzak iragana eta oraina ondo zaintzeko asmoarekin. Eta liburu hau da ez ezaguna den historia baten nolabait lekukotza. Ez bakarrik Ternuan, baina handik, Ternuan, Kanadan, handik eta kontinentea bidian dago Louisburg herri bat, izan zen Frantziako kolonia bat, 18. mendian, eta heldu zen momentu bat oso garrantzitu izan zala, oso handixa, eta bertan nolabait hiru kulturak bat egin zuten. Bata zen bertakuena, bertan dago Mi'kmaq nazioa, edo beraiek esaten duten bezala lehen nazioa, indigenak edo aborigenak edo hitzekinan zehaztasun pizkat euki behar da. Beraiek deitzen diete Unamaki usten dut lekuari, hau da Behelainoaren lurraldea. Bertako buruzagi bat agian gogoratuko duzu egon zan Nao San Juan urestatzearen ekitaldian, jantzita beraien lumekin eta beraien zeremonia txiki bat egiten, Stephen Augustin. Haiekin harremana dauka Xabi Oterok eta Jausarrea fundazioak. Esan dut hiru kulturak egin zutela bertan bata zen bertakuena, bertako lehen nazioarena. Gero da frantsesena, frantziarrena, bertan kolonia bat eraiki zutena, eta heldu zen momentu bat kolonia hortako 20% biztanliak euskaldunak zirela, lapurtarrak, arrantzaliak. Arrantza egitera juntak, arrantza eta bertako aborigen hauekin, lehen nazioko hauekin, larruen salerosketak eta tratuak egitera. Takitxon ikusiko dan, hau baldin bada Ternua, pizkat kontinente alderago dago Louisburg. Gaur egun Parks de Canada erakunde honek dauka izendatuta Louisburg gotorlekuko gune historiko nazionala edo lako izen batekin. Kontua da, urtian bakarrik 2 hilabetetan, eguraldi kontuengatik, bertan egiten direla bizita gideatuak garai hartako hiri bat, gotorleku bat, nola zegoen, nola bizi zen bertan jakitzara emateko. Eta hemendik, juten dira, Jausarrea fundazioaren eskutik, juten dira normalian, usten dut, 4 emakume gazte, eta garaiko soinekuekin eta jantzita, hemen adibide batzuk, oso soineku dotoriak,
nolabait errekreatzen dituzte garai hartako bizitza, euskaraz hitz eginez, beraien artean, txistua joaz, dantzan, gaztaia egiten, nolabait bertako bizimodua adierazten. Ez da gitxondo ikusiko da, baina liburu hau oso dotorea da, dauzka mapa bat, Kanada, Eternua, San Lorenzo, Ibaian zehar, euskal lekuak zeintzuk izan ziren, euskaldunak egon ziren lekuak zeintzuk ziren, hemen daukago bertako Micmac kultura ero lehen nazioaren hainbat etnografiaren adibide batzuk, bertan daukago Stephen Augustin, Nao San Juanaren ureztatzearen hemen egon zana, dauzkago baita ara joaten diren emakume hauek egiten dituzten ekitaldien argazki bilduma eder bat, oso argazki dotoriak dauzka liburu honek, hemen argazki gehiago, eta soinekuen aldetik eta sekulako lana eginda orain dela liburutan agertzen direnak, eta begira antzinako liburuak, liburu hauetan jasota gelditzu diren euskal jantzi desberdinen, nolabait josi o berregin dituzte, eta prozesu guztiak daude liburuan azalduta, oso liburu dotoria, hemen argazki gehiago, atzetik aurretik ikusitzen emakumeen jantzixak, eta liburu hau aurkeztiaz bain, proiektuari berari buruz emango du hitzaldi bat, Louisburg proiektu hau zertan datzan, ze harreman mota daukaten Parks de Canada eta zertara joten dien hemengo neska gazte hauek, eta okerrez banago gero liburua bertan egongo da salgai. Eta badakizue gero aurretik izena emanda, afaritxo bat egingo dugula, Xabi Otero eta izena ematen duten guztiekin, soziedade baten, uztailaren 20an. Zazpiretan, atzaldeko zazpiretan, Iriza Jauregian egingo dugu. Eskerrik asko.